Bai, bueno. Software librea, hor Stallman Popeak beti hasten du bere hitzaldia, hola, berak ikusten zuen, nola miten, berak laborategian eta erabateko askatasuna zekaien programak egiteko eta hola, eta momentu bat iristen da, non hasten dira bakarrik binarioak ematen, hau da ja, ordenagailua bakarrik interpreta dezakeen zea hori, ez? Eta lizentziak, eta bueno, hasi izan hor mundu bat, eta berak ikusten zuen galtzen ari zala, betiko funtzionatzeko era. Dala, zure kodea sartzen duzu, sortzen duzu, partekatzen duzu, edo ez, baina, bueno, normalean ikusi daiteke, konparatu daiteke, ikusi daiteke bestearena, hartu nahi dezuna, moldatu, eta beha mundu hori galtzen ari zela, ikusten orduan, azten da mugimendu bat, software librearen mugimendu bat, eta onaino, eta, bueno, oso beha azten du bere historia guzti, bere itzali guztietan azten da, esan ez, la libertad, bueno, gaztelera askotan nola, eta da, edozein programa batek, euki behar du, edozeinek erabiltzeko baimena, ikertzeko aukera, beraz, kodigo fuentera edo iturburu kodera sartzeko aukera, kopiatzeko aukera, eta moldatzeko, eta kopia horiek ere zabaltzeko aukera. Baina, zerogarrena ere interesgarria da, oda, edozein dela egoera esekutatzeko aukera, eta bueno, hortik abitu zen, eta oraino. Baina, netzako, gaina beste gai batzuetara garraiatzen ari da orain, ez? Baina gehiago da, software libre gabe, gu bezalako enpresek, baina ez gu bezalako enpresek, edo kooperatibek, edo elkarte, edo mugimendu sozialek, edo baita ere handiek, eskolak. Zingulukete gauza asko egin, zen inguso Google, Facebook eta hauek atzean erabiltzen dutena, beraiek ere kolaboratzen duten nolabait software librearekin, gero gertatzen da, beraiek dituztela azpiegiturak eta azpiegitura horiekin lehiatzea oso zaila da, baina bueno, hor sortzen da nolabaiteko komun bat, eta nik uste hor gako, 21. mendeko gakoetako bat hor dagoela, era horretako nolabait filosofiak sortzeko, kolaboratzeko, formato horiek, komunitateetan oinarrituta, nik uste hor badagoela zerbait, ez? Eta ikusten ari gara, ez? Nik orain softwareetik hasten dena, gero eduki libreetara, eta baita ere gauza fisikoetara pasatzen da. Nik orain bertan, pentsatzen dut, utzi ditugun tailer asko, tailer txiki asko, zen bere eskalagatik, edo industriak egin duen aldaketagatik azken gortetan, ez, igual, ireki daitezke berriro, bestera batea, fabrikazio bestera edo batean, nik orain pieza bat sortzeko ez dut zertan, ingenieri bat kontratatu behar, ez egiteko pieza hori. Pieza hori egin egon daiteke, munduan nonbait, eta hori parkekatuta eta irekita bat edo ingenieri bat kontratatu moldatzeko, zen nik justo hori ez du behar, edo ensamblatzeko eta sortu ditzazkegu. Adibidez badaude proiektu oso guapoak, ez? Kotxe oso bat eraikitzeko, baina, karo, behar da... Ez du librean. Bai, dago dena, dena dago makinaria guztia, kotxe oso bat eraikitzeko. Baina, karo, nahiko bagino eta baliabideak edukiko eritu, kotxe propioak sortu bat egituzke, karo. Baina, lehen aukera hori imposiblea, zan. Hitz egiten ari da, industria txiki ertain bati buruz, kasu honetan ja ertaina, horretarako. Lehen behartzen nuen, ikusten ditugu, ez? Baina, bueno, zuen fabrikazioaz badaukizue. Bai, gu fabrikazioakin eduki dugu esperientzia, bai.
Bueno, gu hasi ginen gailu bat gauzak bilatzeko edo ez galtzeko gailu bat sortzen, kolaborazioan gaude beste Bizkaiako bi gaztekin. Eta horri hasi ginen gailu hori Guimi izena du, eta hasi ginen hemen Euskal Herrian enpresa batekin hori aurrera eramaten. Eta arazo desuntikin topatu ginen, ez zialako iristen gu nahi genuen nivelera, eta gerore azkenean fabrikazioa garestia bihurtzen zalako. Adibidez esatearren, hemen 2 pila erostea, 2 pila botoidun erostea, Txinara produktu guztia anekin, handik ekarri eta kaxa eta dana preparatuta eta dana, gehi 2 pila, ekartzen zituen hori merke gozan. Hori bai, han fabrikatzeak gero ekartzen ditu bere ondorioak. Azkenean ekartzen danetikan 100% portzentaje bat gaizki zetorren. Orduan berriro bidali behar dira, berriro egokitu ondo, ekarri. Orduan hortxe gabiltza, gure filosofia dana hemen produzitu izatea. Egia esan gaina proiektu honetan sartu ginen, dana hemen produzitzeko ideia zalako. Eta gure enpresaren, gure kooperatibaren filosofia hortik dijoa, ez, orduan gustatu zitzaigun ideia eta horregatik sartu ginen, eta Txinan bukatu dugu. Orain aber urte honetan edo saiatu gaitezken berriro ekartzen, daukagun esperientzia guztiakin, gu aber zein dezakegun. Ez nahi preokupatzen dira pila bat gai horrek eta nola egin dezakegun ere horrelako proiektuak afrontatzeko, zen beste proiektu antzeko badaukagu eta fase horretan gaude orain produkzioan hasi barrea, eta Interprez du izena da interpretaziorako hardwaretxo bat, eta mugikorretako aplikazio bat dela adibidez bilera txikitan o konferentzietan, kontratatu berri izan gabe kaxa hori erabiltzen dugu nahi zupenako, bakoitzak mugikorra daukagu eta router horrekin edo Interprez hardware horrekin leku gehiagotan interpretazioa egiteko aukera egongo litzateke. Hau da, interpretea kontratatu ahalko dira, leku asko gehiagotan zein ez da, alkilerra gazten, interpretea bakarrik. Hori da, gu jendeari oraindik gaina teknologiak oraindik ez du konpondu eta kostatuko zaio hori konpontzea zuzenekoetan, orduan interpreten lana berebizikoa da eta gaina ematen dio plus oso handi bat, kontestu berezietan, bereziki hizkuntza gurea bezalako hizkuntza batean, edo... Hortan nahi geha eta ari geha produziora salto egin nahi dugu, eta produzio hori nola egin, ez? Planteatzen duzu, Eta, karo, gu nola hasieratik lan baldintzak, historia guztia hori dazkagu buruan, ez? Gu, produzioa demagun beste kanpoan egin behar dugula. Zer egingo, ze eskatuko dizkio, ze nolako ezaugarritzea eman behar da horrelako enpresa batean. Ahalko baginu, gu hemen gertu, badakigu badaudela horrelako teknologien inguruan da biden jendea, baina daukat kezka bat eta uste dut ez dakit partekatu da den, galdetzen dizut. Ez dugula ezagutzen, oso ondo zer dagoen inguruan, ez dakit zenek egin aldituen nire plakak eta nire historia, nire hardwarean, eta albada hardware librea izan, mentalidade horrekin eraikin nahiko lukela zen, adibidez, ezagutzen zu Raspberry Pi proiektu seguro, ezaguna dela ordenador txiki hori. Hori, produzio guztia Britania handian egitera pasatziren, hasieran ere, ez, baina hardware librea da. Hori hemen egin dezakegu, gurutzea dizu Bai, seguru baiet, bakarra gauza da, zuk identifikatu behar dezula ondo zure hardwarea nola izango dan. Rekisito horiek edo hori definituta dukazunean, azkenean hemen badaude enpresak, badago 3D enpresorak egiten duten enpresa bat hemen dagona, bere produkzioa daukate irundik lasarterako muga horretan. Hori, azkenean hemen, lehen esan duguna, elkarlanean, beraiekin harremanetan jarri eta azkenean enpresa horiek ez dute gorde behar beraien esperientziak. Esperientzia horiek partekatzea lortzen badugu, guke lortu dezakegu. Eta saretze hori nola eman daiteke kompetentzia hainbeste sustatzen diguten marko batean. Zen, niretzako antinaturala da, karo, zuari bazeak kompetentzian pentsatzen denbora guztian, ezin dezu kolaborazioan hainbeste pentsatu. Orduan, karo, hor dago niretzako arazo badena. Hori da aldatu behar dana benetan. Hori da, bestela ni ez dakit, ni ezagutzen dut, Toolmaker, baina ez dakit enpresa gehiago daude eta zenekin kontatu dezak eta nik uste hor lan badaukagula egiteko. Nire ustez azkenean baten bat detektatzen dugunean, haritik tira eta hortik atera kodala, ez? Hori dana, guk pentsat
planteamendu hori daukagu, gu ja jarri ginen harremanetan Tumeikarrekin, eta bueno, irekita daude, guri hori, azkenean erakutsi behar da ez dela kompetentzia, bai, bilak enpresa teknologikoa gea, baina ez da kompetentzia. Hemen ematen du teknologia dela, etxean bezala, zuk informatika ikasi duzu, programatu jazu bideo-makina, ez dakit programatzen bideoa, etxeko betiko dilema. Maitena, nun dago ez dakize, zuk ikasi duzu informatika, zuk dakizu. Teknologian berdin, teknologia oso handia da. Bi enpresa teknologiko ez dute zertan kompetentzia izan behar. Are gehiago, azkenean lankidetza egin dezakete. Eta, filosofia berdinean eroitzen badia, azkenean dana produkzioak hona ekarri da ezazu, Zukunturaz ez da, nire batzutan juten zai burua, pixkat urrun dela. Eta mikroan hitz egiten ari garean hau, eraman dezakegu lurralde egitura bat pentsatzea edo nazio ikuspuntutik ere, eta azten naiz, juten zai burua. Eta azpiegituran eta horiek zenek egin dituen, nola egin dituen, edo zenen mesedetan dauden, edo azten naiz pentsatzen, eta momentu honetan pixkat triste jartzen nahi, zen askotan hitz egiten dugu burujabetza teknologikoaren inguruan eta hola. Eta, karo, sentitzen dut neburua, nagoela enpresa bat, nahiz da teknologiaren alorrean egon, software edo hardware librean ikuspuntutik landu nahi izan gauzak, ikusten dut azkenean muga bat dagoela, ez? Nola eraiki den nire ingurune guztia, azpiegitura guztia, azkenean kontratatu behar duzu norbaitekin. Aldi berean ikusten du nola ari diren alternatiba sortzen. Energiaren kasuan, kooperatiba, Goiener eta Somenergia eta holakoak, eta beste arlo batzuetan ere, komunikazioetan badago ere Tikom eta hola. Baina gustatuko litzaidak ikustea arlo gehiagotan holako gauzak zen. Gero behiratu behar da eta mundu honetan bizi gara, ez? Eta orduan, badago era bat, beste eraikitzeko, baina baita ere interneten edo azpiegitura bakarrik komunikazioari buruzkoak, edo interneta edo telekomunikazioak, Gifinet proiektua ere, baina beste era bat izan zitekeen, bere garaian, Euskaltel bezalako enpresa handi bat eraiki, eta, pribatua izan edo ez, baina estaturik gabeko herri batek kudeaketaren bidez edo, nolabait, hori zehatzea baina saldu egin da. Azkenean badakigu nola bukatzen duten proiektu horiek, eta niri benetan triste jartzen nahi horrekin. Leheno ez zagon orain komendatu dituzen gauz guzti horiek, orain bai. Hori da. Poliki ez dara ezin dugu, orain, hemendikan urte batera nahi dugu dana izatea. Hori bere xerma dauka baita ere ez, bide horretan lan pixkat egitea, eta esfortzua eskatzen duen hori azkenen gero gehiago, xerma gehiago dauka ez, bai, ne ustez poliki, mentzat filosofia hori aldatzen. Ni asko ikusi teknologi munduan, asko ikusi dut orain, aiezuk, arazo bat daukazunen programazioan edo, teknologi munduan dago kooperazio bat izugarria. Edo zeinek ja igotzen ditu bere arazoak, nola soluzionatu ditu, nola, eta programatzaile bat edo garatzaile bat internetari gabe, hor badaude paginak ez dako overflow dala guretako. Bai. Hor dago Biblia dago, Biblia, eta hori ezingo litzake, jende azkenen bere buruan besterik ez baluke, eta horietan ez baluke konpartituko hori ez litzake. Eta gure lana oso zaila izango litzake hori dana gabe. Nik teknologi munduan bai ikusten dut, kooperazio, igual honago handik ez dela asko iritsi, baina, espero dezagun, bentsat individualki jendeak jai da bere gauzak ateratzen enpresa munduan, bai ez dakit, baina, ni esperantza daukat bentsat. Hardware librea lotutaz guri adibidez, onura asko egin dugu zeduk hezkuntzan ematen ari gara umei robotika. Eta robotika hortan azkenen software libreak guri, software eta hardware libreak asko lagundu dugu. Guk umeak garatzen dute programatxo bat, robotan sartu, eta hasi ginen extraeskolar moduan, kriston arrakastak izun, umeak lotentzen 10 minutu lehenago horretean, guarditan, eta aurten eman digute, materian sartu dute, eta hori, niretzako da, kriston pausua hezkuntzan programazioa sartzea. Guapa da zen ikusten dituzu hor, eta bere ala egiten dute zerbait, eta gure egoten gehalako, baina beste maila batean ikastorak egiten, eta formazioak, ni egoten naiz unibertsitate mailan, programazioa irakasten, baina baita ere txikikin eta adin guztioekin Donostian, adibidez. Eta kurioso da, nola
zen beldur dioten programazioari, baina nola ateratzen dira esan ez, bueno, programazioa ez da inbesterako, azken finean, mugitu badut kotxe bat, ez? Zer ez egote den, egin aldu dana, Eta hasieran ez sartzen dira klasean, baina gero lortzen dute ez, igual robotan mugitzea edo Durangon eman genunean, robotak mailetik bera eroizian, eta motibatuta, eta gero karrera, nik azkarrago, nik ezakize, eta hori ikustea, motivazio hori eta... Orain ari dira, gai horrekin zehazki, mundu mailan, hola STEAM deitzen diote zehari, da gai hauek, eta programazioa horien artean, txertatu beharko liratekera kurrikulunean. Bada ere, Euskal Herrian bada lantale bat, UEU-ren inguruako irakasle, eta unibertsitate ezberdinetako irakasleak, baina UEU Edurne Larrazako planteatzen du bilgune bat, era hori eztabaidatzeko, da nola txertatu alditugun gure eskoletan edo kurrikulunean nolako... Baina nola, ez da txertatu edo ez, nola. Nola, zen, bai. Eta gero, bada gauza raro bat, zen nire garaian, ezagik zurean, nire garaian, ikastoran, oraindik sistemara gila diskete batekin kargatzen, bat egita dira, baina logo ikasten genuen. Eta logo da, dortok aurrera, ezker eskuin, ezakit ze da, azkenan algoritmika da. Eta da, pentsamendu konputazionala, nolabait, barnenatzeko idea. Gero torri zen, Windowsen garaian, metafora hori, ezakit konturatzen inoiz, baina Windowseko metafora oso terriblea da. Zen da, dena klikagarria da, eta badirudi erreza da, baina eskutatzen dizute atzean dagoen ezagutza guztia, baina hortaz gain, da ofizina bat. Daude karpetak, dago ondoan dakazun zaborra botatzeko hori, eta hortik dator metafora hori. Hori pentsatzen. Claro, zu hezkuntzarako edo industriarako pentsatzen hasten bazera sistemara gile bat, seguru ez zehala pentsatzen, ez dakit hasiko zineken, hezkuntzarako desde luego ez zinen hasiko era horretan pentsatzen. Eta orain badaude aldiz, pila eta aukera gauzak irakasteko, Scratch dela edo beste 1000 gauza, ez? Bai, azkenen da programazio umei errez jartzea, ez? Scratch honekin ez dezu hartzen teklatua eta benga, ez teklatua ez da antzi erabiltzen idazteko, hartzen dituzte, piezak, blokeak, puzle modu baten ikasten dute. Azkenean, da jolastuz ikasi. Eta nire ustez jolastuz ikasten duen umea, da, hori bai gelditzen zaiola ikasitako hori buruan. Zagin,